Biblia irakurtzen degularik, edo Biblia estudiatzen degularik, edo Biblia entzuten degularik, beti Jaungoikoaren hitza dela aipatzen dugu. Baita liturgian ere, mezakoan irakurri ondoren, pasartetxo bat, esaten da Jaunak esana, Jaungoikoaren hitza dela gogoan eukitzeko. Baina horrek ez du esan nahi, Jaungoikoak hitzez hitz diktatua denik. Baizik eta, pentsatu behar dugu, Jaungoikoak nolabaiteko inspirazio eman ziela idazle sakratuei, eta haiek bakoitzak beren hitzekin, beren hizkuntzetan ere bai, itun zaharra gehiena hebreozago, itun berria gehiena griegoz, baino itun zaharrean ere badaude zenbait liburu griegoz, arameoz ere agertzen dira pasarte batzuk, eta bakoitzak ahal izan duzuen moduan idatzi zuen. Eta guk Jaungoikoaren hitza dela esaten dugu, Jaungoikoak inspiratua dela sinisten degulako. Horregatik, Bibliaren inguruan oso zaila da esatea zein den bersikulurik, edo zein den pasarterik, edo zein den esaldirik importanteena. Eta, seguru asko, beste edozein ere aipatu genezake, eta asko daude, eta esan genezake Biblia osoa da guretzako izugarri balio handia daukena. Beraz, gaurkoan, hain zuzen ere, gaur bertan, gaur ostiral, ostiral atxaldeen, edo egunean zehar, irakurri den pasartetxo bat aipatu nahi nuke, bersikulo bat. Hain zuzen ere, lehenengo irakurgaian, San Juanen lehenengo epistola, lehenengo gutuna irakurri izan dugu, eta hor badago bersikulu bat. Esaldi bat, zenbaitentzako behintzat, Bibliako importanteena dena. Eta hoixe aztertu nahi nuke. Griegoz, originalak dio one agapon ouk egno tonzeon otiozeos agape estin. Hain zuzen ere, euskeraz, hola irakurri dugu euskeraz, esaten dugu, hain zuzen ere, maite ez duenak ez daki deus ere jainkoaz. Jainkoa maitasuna baita. Eta griegoz maitasuna adierazteko badaude hiru hitz hain zuzen ere, hiru termino ezberdin. Alde batetik dago eros, eta horrek adierazten du maitasun batez ere atrakzio fisikoa, maitasun fisikoa, hain zuzen ere, eros, eta hortik dator erotikoa, eta hitz guzti horiek. Bestetik dago filia, eta horrek batez ere adiskideen arteko maitasuna aipatzen du, filia. Eta azkenik agape, eta hori da maitasunik perfektuena, hau da maitasun osoa, esateko modun. Eta hoixe da, hain zuzen ere, Bibliak edo Joanek Jaungoikoa definitzeko erabili zuena. Jaungoikoa agape dela, Jaungoikoa maitasuna dela. Eta nahi nuke, baditut hemen zenbait hizkuntzetan Bibliak, eta ikusi zer nolako itzulpenak egin izan dituzten, esan genezake hizkuntz ezberdinetan. Eta hoi pixkat ikusiko dugu nola daude. Aurrenekoa latina. Ikusiko dugu, hain zuzen ere, San Jeronimok egin zuen itzulpenean, Vulgatan, garrantzia handia dauken itzulpena da. Eta berak honela itzuli zuen. Quinon diligit non nobit deum quoniam, eta oaine, pagina datu da dugu, quoniam deus caritas est. Beraz, deus caritas est jartzen digu, hain zuzen ere, San Jeronimok. Gaztelaniak modu hontan itzuli du. Quien no ama no conoce a Dios, porque Dios es amor. Italianoak beste modu hontan. Chi non ama non ha conosciuto Dio, poiché Dio è amore. Francesez, ceux qui n'aiment pas ne connaissent pas Dieu, parce que Dieu est amour. Eta portugesez, quem não ama não descobriu a Deus,
porque Deus é amor. Katalanez dio. El qui no estima no coneix Déu, perquè Déu és amor. Eta hemen Romanos jartzen du, cine nu iubește n-a cunoscut pe Dumnezeu, pentru că Dumnezeu este dragoste. Inglesez agertzen da, those who do not love have not known God, for God is love. Alemanez, wer nicht liebt, hat Gott nicht erkannt, denn Gott ist die Liebe. Bulgaros, който не люби, не е познал Бога, защото Бога е любов. Рушос онела dio. Кто не любит, тот не познал Бога, потому что Бог есть любовь. Кроатирас, кой не люби, не познае Бога, jer je Bog ljubav. Suahilis onela dio. Emtuasille naupendu hamuyui mungu, maana mungu ni upendo. Eta arabez onela dio. Man la yahib lam yarifu Allah, liana Allah mahba. Eta besterik gabe, nik uste 15 hizkuntza izan du direla, eta 15 hizkuntza hauetan nahi izan dut gaurko epistola nola itzuli izan du den aipatu. Batez ere izan du delako, nik esango nuke hau dela Jangoikoaren definiziorik sakonena edo hoberena. San Juanek bere epistolontan ematen